Arantzazu aldizkarixak 1000. Alia argitaratu dau, 1921. Urtean argitaratu ebein lehenengo alia, eta hilero argitaratutako aldizkari honek esan moduan 1000. Alia argitaratu dau. Jose Mari, zorionak lehenik eta behin. Eskerrik asko, guztua gaude. Gaude, 1000 ale ez dira egunero egiten, da kostata, baina iritsi gara. Baina, 2000. Izten garien. Hori izango ditzetak gure intentzioa. Gure ez gara biziko, baina, gure urringoak gabe jasoten dauen, 2000. Aldia, da. Eta esan behar dago hemen txukun, danak jasota dituzuela, lehenengo aletik, gaur egunera arte, hilero-hiloroko aldizkarixak olako liburuskatan dituzue jasota hemen, ezta? Bai, urtekoa, tomo baikotza, urte baikotzako bere tomua dako hemen, eta, betidanik saiatu izan dira hemen bibliotekario ondianak hori ondo jasoten, Ez bakarrik bi kolekzio dauzkagu, hemen dago bat, eta beste bat dago, artxibuan, ez dana batuta, banan, da, Hemen ez tozu jaingo mina garai baten bibliotekan errein zuten, 1824an, liberalak etorri zidan da dana erreta, eta arrezkio arreta ondizia aukiten dugu, gauzak zaintzen da, gordetzen da, egokizin gordeten hemen, ez da. Hauxia bai, kolekzio dana. Jose Mari, ondo pentsaik ondazatzu, joango gara, ondoko gelara liburutegiratan kontako lezaixau? Zertan ostasuna. Jose Mari, azaltzen ostasun, hainbat etapa eduki dituela aldizkarixak, ezta? Bai, bakoitza bere modura esango ditu gauza, baina nik hor apurtxua revista dana ikusi dut hasieratik bukaera arte, eta 6 bat etapa ikusi ditut. Hasierakoa, normal hasi izan. Gero, gerra denporakoa, 1926tik 2005 artekoa oso berezi izan zen. Gero, antzu galiza berria egiten hasi gineanekoa, beste etapa bat, 1950an. Gero, konzilio garaia, 1975an, etapa zen edo, arrezkeo gauza ezberdinak sortzen dira, ez da, orduko gaiak eta. Gero, 2001an, antzazukun fraileo geunden, 500. Urtea ospatzen genuen, eta orduan bere mobidatxoa egon zen. Tego azkenek 2008an errebista erabat berritu zanekoa. Etapa hori ebentzen bere izan ditut, eta nik uste dana interesgarria dela. Garaian garaiko egiten zuten ez da, eta hori da nik ikusi duena errebista urte hauetan. Hementxen, hause da, lehenengo alia argitaratu zana, 1921. Urtean, zer dela eta argitaratu zan, zer helburukin argitaratu zan Arantzazu aldizkarixa? Nik uste, 3 urte lehenago gertatu zan, Arantzazu Kamaborgina Gipuzkoako zaindari aukeratu izan zela, 1918an. Orduan horren inguruan, Arantzuk izena handia hartu eben, batez be Gipuzkoan, da Euskal Herrian generalien, baina Gipuzkoan batez be. Eta orduan, orduko estudiante gaztiak hemen eusenak, teologia ikasten eusenak, izan baina Arantzazuk zabaldu inbar dugu, bestela, hemen aizlauta bestela bizi gara. Eta orduan, nagusien gana joan ziren eskatuz, errebista zientifiko bat behar zala. Erligioa eta zientzia elkartzeko moduko errebista, aspirazioa handi horrekin hasi zian. Gero benetan errebista sortu zen nik uste hiru objektibo bestela euskala, ez da. Bada Arantzu Kamaborginaren debozioa zabaldu herrietan, bestea da Francisco Tartasuna zabaldu, eta hirugarren atala moduan izango da euskal gaia. Euskal kulturari lotuta Arantzazu beti egon izan da, eta hori zabaldu nahi zuten da, hiru objektibo horiekin sortu zen nik uste errebista hau, ez da. Eta esan behar dugu, aldizkarixak gehixematian behintzat euskaraz argitaratu izan dituzuela, gerra gara baina dana erderaz, ezta? Beti saiatu da errebista hau euskaraz zerbait ematen. Eren bat, iruti bat edo euskaraz atera izan da, gerra denporan ezik. Gerra denporan bakio, orduan debekatu ere izan zen, eta orduan dana erderaz. Orduan nik hori ikusi duena da, 1927tik, 1945 artekoan, ez da euskara ez da azaldu ez zertan egiten. Eta bakio atzean zer dagoen, Frankoren aginduak eta euskara hitz egiteko debekuak eta hori da. Penagarri da, baina gero, 1905an berriz euskara berreskuratu zen, da gaur arte, euskara gaur garantzia handia eman diogu. Garantzia handia, zailtasuna dauka, ze jende askoak euskara ez daki irakurtzen, eta orduan horrek egiten du, baina gu saiatu gara beti euskara lantzen, mantentzen da indartzen, ez da hori gure lana izan da.
Bitxikeri moduan hemen hainbat aletako horrixak ditugu. Ez da, Josemari, komenta idazu, adibidez hemen ikusi aldoguna. Nahi atentzioa ditu ez dena izan da, hemen 1997 hemen argazkioa daukagu, zegamarrak berroi bat, zegamar gazti daude, bere fusilta guzti, eta azpian esaten duenez, ebiliziran, mendi ebiliziran, era gorriren bat aurkitzen zuten mendian. Iez egindako gorriren bat, pintxoren bat. Eta atentzio, zegamako gaztea dira, eta fusilak inortzi. Eta horri ziren arantzazua Amador Jinera eskerrak emutia, behin lana bukatu zutelako, ez da. Tego beste gauza nahiko bitxia ez da egitan, hemen hau beste irudi hau, Espainiako agila, una grande libre, hori hola da, Frankoan garaien, ez nuen pentsatzen arantzazun hori agertuko zutenik. Baina ala agertu zen, Eta beste honetan, adibidez, baita? Bueno, hemen gauza bitxia nik ez nekiena da, Nestor Basterretxeak Jorge Oteizari dedikatutako irudi bada. Jorge Oteizaren 45. urtean egindakoa da nunbait, eta jartzen du, a mi amigo Jorge Oteiza en sus 45 años creadores. Nestor Basterretxea, eta bueno, gauza politxa da, errebistan hau azaldu izana, ez da. Gitzonola hemen ibiliziran, batek apostoladua egiten, eta besteak kripta egin zuen, da, ez dakit lagun ziran ala ez, hori ez dakit. Maz bien, askotan pentsatzen dut zira oso lagunak, baina, bata bestearen ondoren ebiliziran mentzet, eta hori bai. Historixak eta historixak dituzue jasota aldizkarixan, eta 1000. alia Iñaki Beristaini eskainitako monografikoa, ez da? Bai, berez pentsautatzekoan 1000. aleari buruz egin, errebistaren historia egitea zen. Gero tartean, tokatzen zen urriko, zenbakisa, urrikoa, bai. Tartean tokatu zen bera hilin zala, irailan hil zen bera, eta orduan pentsatu genuen, Iñaki bea nola izan den azken urteetako zuzenda isa, beari dedikatutako monografikoa egitea. Eta guztua gaude, txukun atera da, eta jende asko gidatzi digute, eta deitu, nola batetik Iñaki eskertu, eta bestetik egoki ikusi gautela, eta oso egoki inda dagoela, kurioso, eta gauza bere Iñakiren bizitzako gauza asko daude, barnean neure karta bat ere badago, agur Iñaki, bizitzan esanez enotzanak, kartan idaziatizian ez da. Monografikoa. 1000. alea, da, lehen esan zuten moguan, goaeke 2000. alea iristia. Guk ez du ikusiko, hortako bizta ebizia 100 urte behar dira, baina ea gure umeak ezagutzen duten 2000. alea, bai. Ez da, apur bat horretan lanien jarraituko dozue, esan dozu, azkeneko 15 urtietan izan zen Iñaki Beristain zuzendari, aurrera begirabe, basabitzaia apurtxo bat zehazten, zelako etorkizuna eukiko dauen Arantzazu aldizkarixak? Bi arazotxo euki ditugu, bat da Iñaki bera faltatu izatea, zuzendari gabe geltu gara, bagabitz baten bila eta uste dute lortuko degula. Beste arazoa zen, errebistak, egia esan da, zulua egiten digu. Jendeak usteko du ez da esan diru egiten degula, baina honekin zorrak egiten ditu. Eta baina alare uste izan dugu, aurrera joan behar degula, azkenean diru ez da importanteena, eta evangelizatzeko gastatu behar bada, gastatuko dugu. Eta berriak egitenek gastatu beharren, gastatu dugu errebista hau egiten, zen eta errebista gabe Arantzazu motz geldiketan da. Motz geldiketan da, ez daukagu gizartearekin harremanik ez da. Komunikabide gabe, eta orduan, gure nagusiak eta eskatu digute, eta lehenkoan bilera bat egin genuen, da aurrera joan behar degula. Orduan, zuzendari bat nik uste laizter lortuko degula, gure buruetan badaukagu izen bat edo bi, eta normal jarraituko dugu aurrera joan da, bai. Oain arteko hartu duen indarrakin, da. Gaur egun bakitu zaten zemate arpide duen dituen? Momentu honetan 6.000, 6.000 eta 6.000 hor dabitz. Norbaitek interesa eukiko balu onjokan arpide duen ez baldin bada, zer rinbiako leke? Arpide dunei lehen Arantzazura deitu, eta arpidetza hori egin, eta hilero jasoko du errebista. Egia da, gorren atzetek nahi genuke arpide duen geixi hau egin, uste dugulako Arantzazuk badaukala ze esana eta ze erakutsi ere bai, eta jendeak Arantzazu disfrutatu dezan, ez da. Beste ez da, Arantzazura deitu, eta arpide duen izan nahi dut, eta guztu hartuko dugu gure etxean. Gaur egun, zenbat ordaintzen da, arpide duen izateko? Gaur, azken 10 urteetan 18 euro. Baina esan dut zut, ez da, negarra itiaren, baina zulua egiten du.
Oin arte 18, baina seguru datorren urte berrirako hitz egin da gaude, prezioa hio egin behar dugula, ez dakiko zenbait jaino, baina zenbait hio egin behar dugu bai. Bueno, Josu Mari, mila esker, apurtxo bat Arantzazu aldizkarixan historia hau kontatziagatik, 1000. Alia monografikoa ia etxietan jasota, eta etorkizun oparua eukideixela, eskerrik asko. Eskerrik asko zeuei etortzeagatik eta Arantzazun izena berriz ere zabaltzeagatik. Iñaki hiltzanean badakizu nola esan zigun, Arantzazu maitatu. Eta zuri ere Amaia esaten dizut, Arantzazu maitatu. Mentxen, aldizkarixan bertan dator gainera be. Halaxe da.